Bai. Bai, Josu, ez dizut esan behar zer da Nafarroinez, badakizu zer dan, baina zerbaitetarako balio badu, bada, ikastolen ezaugarritako bat dela auzolana, hori pixkat berpizteko. Ze, bueno, azken urteetan gure ezaugarri hori pixkat apaltzen joan da, baina Nafarroinez tokatzen danen auzolan emozio eta sentimendu hori benetan pizten da, eta horrek asko balio izango dizu. Bai, hori da, egia san hori da guk buruan daukagun gauza potentena, ez azkenean guk hori da berpiztu nahi duguna eta horri lagundu nahi dugu. Eta hola somatu duzue benetan ez jendeak nolabait hori ere horrela bizi duela eta gertutasunari hurbildu da jendea eta benetan hartu dio... Dagoeneko antzinako, bueno, guraso zaharrek badakite zer dan, ez? Orduan, hoiek gero balio dute erakusgarri berrientzako. Ze berriek ere engantsatzeko, pues ez jakintasunak pixkat bildurre ematen die, ez? Baino eredu izanik, eredu emanez, segituan engantsatzen dira eta hori auzonan esaten duen sentimendu hori piztea oso oso importantea da eta lortzen da, Eta horrela, gainera gehiago gozatu in berda. Ze urtean zehar, bueno, pues bai lana da, neketsua da, baina bueno, nolabait ilusio hori ere mantendu in berda eta alik eta posible den gozatu in berda. Urte polita da. Bai, polita, polita da. Bai. Ilusian bizatzen dugu. Ikastolan ikaslekin ere, Josu ikusiko dezu. Bai, ez da. Gauz asko, bihar bertan, zuek lekuko eramaten dezuenean, egin ekitaldi bat aurkezteko, begira. Oin gara gu protagonistak, ez? Eta gero urtean zehar sortzen dienak, ikaslek ere oso partaide izango dira. Eta, bueno, ikusi dugu, hasiera ekitaldian. Bai, ez epolita. Gustatu zaizue. Bai, bai, bai.